Amabiako gaita gutxi, faktoren gaude Euskadi irratiaren sintonian eskerrik asko mezuak bidali dituzuen guzti-guztiai. Segi ezagun, astelenean bigarren fasearekin batera zenbait ikastetxek klase presentzialak berrartuko dituzte. Batzu dagoeneko jakinarazi diete ikasle eta familiei ikasleak eskolara bueltatuko direla, beste batzuek ordea oraindik ez dakite buelta hori nola eta noiz egingo duten. Irekitzeko baimena oraingoz DBH lau, batxilergo eta lanbide heziketako ikastetxeek dute. Premia handia duten arren bestelako eskola zerbitzuak ez dira bueltatuko, ez da zaintza berezia behar duten haurrentzako eskolak ere. Azken hauen estuasuna larria da. Amaia Artetxe, Amaia, egunon. Egunon, bai, umeak ditugun guztientzat izaten ari da zaila egoera hau, baina are zailagoa arreta berezia berduten aurrak dituztenentzat. Ez gaitasunen bat duten aurrak ere etxean direlako eta beraien gurasoak gehienok bezala lanean aldi berean. 2 hilabete pasatxo dira etxealdia hasi zenetik eta indarra agortuta eta oso estu daude familia hauek. Bigarren fasearekin batera, arnasa apur bat hartzeko esperantza zuten arren, astelenean ez dituzte irekiko menpekotasunen bat duten aurrentzako eskolak. Hezkuntza sailak baieztatu digunez, osasun sailarekin batera egoera aztertzen ari dira, baina zehaztu digute astelenerako ez zegoela zentro hauen irekiera aurre ikusita eta momentuz ez da ezer berririk erabaki aurrera begira. Aztertzen ari dira. Xavier Martín, erabateko menpekotasuna duen 11 urteko alabaren aita da. Xavier, egunon. Egunon, semearena. Barkatu, semea duzu 11 urtekoa, erabateko menpekotasuna daukana, eta momentuz egoera berdina jarraituko duzu, ez da, Xavier? Bai, azkenengo berriak ala dira, ez da, ala itxizezkigu, egia esan esperantzak bagenitun, eta eskatzen ari ganena, ez dugu iritzen ere aparteko adanik, dana jabetzen gara egoera zaila dena denontzat, familia guztientzat, baina egia da ere gure familietan arazo hori badela, ez da, aparteko arazoa nolabait, eta eskatzen ari ganena hori da, arnaz pixka batez ere gure bizitza garatu alitzateko, tresna hori ezin bezegoa baitu horretarako. Bai, zuen etxean, zuta bikoteak lan profesionalarekin jarraitu duztu, Xavier, nola moldatu zarete? Pentsatu gozu, ez dela erresa, egia esan oain dela hilabete batzuk alarma egoera indarren jarri horretik emateak lan egiteari utzi zion, eta horri esker eutxi diogu hilabete hauetan bezala ezinezkoa izango litzake, erabat ezinezkoa izango litzake, beste seme bat ere badugu, beste familia guztien antzera, online lanak egiten, etxeko lanak egiten, eta gure horretan herri erotuta gabiltza, beste telelanean jarraitu dut, eta, lan presentzialare tartekatuz, eta egoera kasik, arnaz egiteari bezala izaten ari da, eta nahi kendukena da, apnea hori bukatzea, eta nolabait agintariek zerbait esatea. Nahi duguna da lehiatilan norbait egotea eta erantzuna, eta aurreikuspenak esatea, egitea eta mugitzen. Esango dugu hori, begibiztakoa denez, larrialdi egoerak dena geratu duela, hori jakina da, baina zuena bezalako egoeran dauden familiei ez dizuete kontziliaziorako, zaintzarako beste babes formularik eskaini, Xabier? Ez da posible gainera, ez da, guk ulertzen dugu egin behar zela, eta seguruena, adituak direnak, gu baino askoz gehiago dakite, eta egin behar zen, egin behar zen, eta nolabait onartu genuen, parte baterako horrela izango zela, eta nola edo ala horrela inberko genuela. Zertatzen dena da, azkenengo 15 egunetan, behar bada 3 asetan ere bai, oso tatu honak daudela Gipuzkoan, inork ez du hau azpimarratzen, baina seguruena jakin nahi nuke agintariek irailean, urrian, azaroan, tatu hauek zer bilateken orduan. Orduan ere ikasturtea izango dugu, ez dakit, gaur egun dauzkagun datu hauekin, etxean egon beharko dugun, orain bezala, eskolari gabe, zer pentsatzen da, zin da estrategia, eske guk bakarrik nahi duguna da erantzunak eta esplikazioak, sensazioa oso txarra da, ematen du bestaldean ez dagoela inor, hori da okerrena. Eta zuen semea, zer moduz dago? Semea etxean, egia esan, olako aurrak asko nabaritzen dute, etxean geratu behar izatean, besteak bezala, baina hauek bai,
Zergaitik, normalean terapia jasotzen dituztelako zentro espezializatu hauetan, hitz egiten ari gara logopediaz, hitz egiten ari gara fisioterapiaz, uraterapiaz, piztina ere badauka Aspazek, eta horre guztiak nolabait bizitza ematen die. Bizitza ematen die oso mugatuak dituztelako mugimenduak eta bestelako eguneroko bizitzarako kontuak, eta hori gabe etxean egotea, bakarrik etxean egotea telebistaren aurrean, edo guk, aiatzen gehan momentuan bat zerbait egitera, hori besterik ez jasotzea, bada zigor bat beraientzat, baina gainera ikustea kalean esate baterako aurrak 12-etatik 7-etara ateratzen dira, eta segurenik aurrerantzean ere ordutegi horiek kendu ingo dituzte, salbu eta mendekotasuna duten edo ahulezia bereziak dituzten umeentzako. Gu bakarrik egunean ordubete ateratzen ari gara, bakarrik ordubete daukagu operazpanago, 11-etatik 10-eta, batzutan ateratzen gara, batzutan ezin dugu, pero egoera oso zaila da. Ari gara izketan Xabier Martinekin esan dugu, erabateko menpekotasuna duen 11 urteko semearen aita dela, Kepa Goikoetxea Aspaze Gipuzkoako elbarritasun zerebralaren elkarteko zuzendari da. Kepa, kaixo, egunon. Kaixo, egunon. Bai, Kepa, hezkuntza sailetik esan digutenez, astelenerako ez zegoen aurre ikusita zuena bezalako zentroen irekiera, hala ere, zuek dena prest daukazu zerbitzua eskaintzen hasteko, ezta? Bai, guri, hezkuntza sailak hori esaten du, eta nik ez zango esan ez dunik, baina dekretuak begiratuta, bigarren fasean, heziketa bereziko ikastetxeek irikitzeko eskumena geneukan, eta alarte hon komunikatuta, eta gu geha hori ditako bat. Orduan, guk egin genuen azan Xabierrek esango duen bezala, familia guztiekin harremanetan jarri, bigarren fase horren irekiera prestatu, familiekin harremanetan jarri, zerbitzu mugatu bat eskaini, eta hori guztia lotu genuen aurreko asteko ostiralerako. Gaur bertan desinfektatuko izkigut eskubiltzaileek gure ikastetxe guztiak, ziurredoteko astelenerako desinfektatu berriak direla, hori dena prest geneukan. Baina, hezkuntza sailetik ez daukagu baimenik, edo ia Xabierrek oso ondo esan duen bezala ia erantzunik, zer egin daiteken. Eta Maiak ere konfirmatu du hezkuntza sailak hori izaten dula. Aztertzen ari direla, osasun sailaren eskutan dagoela hasieratik egondan bezala, baina atzetik ez dago inor. Dena prest orduan, Kepa, segurtasun neurri guztiekin zenturak berriz ireki ahal izateko, talde txikiekin, esan duzun moduan, ezta? Baina baimenaren zain, egoera honetan, familien telefono deia jasotzea zuri tokatuko zaizu, Kepa? Neurri handi batean, bai. Batzuenak bai, bestela orokorrean gilako erreferentzia da irakasle edo begirara egin dute harremana, baina azken astetan asko niri. Eta juti irutzen zait, ondo dago niri deitzea, eta nik ematituta behar dien argibideak, baina guk ere hezkuntza sailaren menpe gaude zentzu hortan, eta ez dakigu zer esan. Etxigarria da guretzako nahi genukelako beste zerbait erantzun, nahi genukelako beste zerbait egin, ikastetxeko autonomia aipatzen den horietan, autonomia dago zabatutarako, baina momentu honetan autonomiarik ez daukagu. Nahi izan da ere, eta ahal izan da ere, astelenean ezingo genuke ireki, eta baina ez digut inungo aukerarik ematen. Xabierrek aipatu duen bezala, eta barkatu luzatzea, baina hezkuntza sailak ere ez diguzten etxeko laguntzarik ematen, hori ere eskatu dugu. Hada, ezin balin baitugu gelak ireki, gukun etxetara ala nahi duten familien kasuetan. Hori ere ez. Kepa, lehen Xabierrek esaten zuen, sentsazioa dela, ez dagoela inor bestaldean, ez? Berak familia eta aita bezala hori sentitzen duela. Zuek zentru bezala sentsazio bera daukazue, edo egin izan dituzuen bileretan, zer da bestaldean jaso duzuena? Vale, hemen, entzuten nahi dian guztientzako beste aldean esan nahi dut, segurazko izango da lakua. Kontua da, guk hemen Donostiako delegarritzan egiten duen gure arduradunekin, aile elkarrizketa bat ingo baziniete daude gu bezalaxe. Gu deitzen diegu egunean ezak izemat aldiz, oso jende profesionala da, berei daude gu bezain saldu da edo gehiago, ardura beraiena da, baina ezin dute hartu ez dakitelako, eta hemendik egiten txalo bero bat, telefono guztiak erantzun eta email guztiak erantzun diguten profesional ikaragarriei. Baina beraiek ere atzetik ez dute babes legalik ezer baimentzeko edo ezer ukatzeko. Betiko erantzuna da ez digute esan ez dago ezer eta ez dakigu.
Eskertuko zenukete, atorren astenetik aurrea zuen zentro hauek irekita edukitzeko modua izatea, bueno, sekulako arnazgunea litzateke hau familientzat, ez da, Xabier? Bai, eta horren zain gaude, entzule jakin berko lukete ere, zerbitzua, hasi berko luken zerbitzu hori editzakela aurreko zerbitzuaren parekoa ez da urriziman ere, ordu batzuk lirateke, jangelari gabe, garrai hori gabe, baina guri, nola baite, eskenik hori guk horrek, gure bidea nola baite, gure bizitzak garatzeko momentu horiek, ez da lau ordu baldin badira, lau ordu horietan, behar bada, profesionalki egin daitezke gauza batzuk, edo personalki, eta bai, oso eskartzeko alitzateke bai, egia esan zain gaude, eta ez dugu ulertzen balakoatik epak esan duen moduan, zeparakigu, erantzuna hezkuntza salian dagoela, ez dugu ulertzen isiltasun hau, eta ez dugu ulertzen ari berean aktibatzen ari denean bizitza beste hainbat alorretan, zaurgarrienak diren familiei erantzunik ez ematea, hori da okerrena. Kebagoiko etxea, Aspatze Gipuzkoako Elbarritasun Zerebralaren elkarteko zuzendaria eta Xabier Martin, 11 urteko zenberen aita, sorteon eta besarkada bana bioi, eskerrik asko. Zuri, Eskerrik asko, zuri. Gero arte. Ondo segi. Amaia orden gutxi paseak.